Serían sirenas de la logística, Urtearen hasieran sortutako iskanbila guztia gogoratzen baduzue, gogoratuko duzue, momentu horretan justu Donald Trump etxe zurira sartzen ari zenean, TikToken presentzia estatu batuetan, asteburu batez, ordu batzuetaz, kolokan zalantzan egon zela. Hori izan zen urtarria otsaian, eta epe bat jarri zuten TikTok bere jabe txinatarretik bere izteko. Epe hori orain pasada apirilaren 5ean hain zuzen ere, eta horretatik edo horren ondorioz zurrumurroak sortu dira, dirudienez erosketa proposamenak daude, bai Microsoft, Oracle, Blackstone edo Amazonetik, besteak beste, baino ez daude momentuz gu daukigunez eskaintza horiek konfirmatuta. Gainera, konkretuki Amazonen kasuan esan da gutun bat bidali dutela etxe zurira eta bar, baina ez dute serio hartu Amazonen proposamena TikTok erosteko. Asteburu honetan eta hurrengo egunetan ze gertatuko den ez dakigu, ez da suposatzen dugu ez dela TikTok itxiko bapatean, mugimenduak daudelako, baino Trump administrazioarekin edozein gauza gertaleike. Eta gure ikusleentzat, konkretuki entzuleentzat baino, ez dakitelako nor dagoen hemen, bai, nire ahotsa bai entzun duzue hasieran, ni Iñigo naiz, baina gure ikusleek ja badakite bideoa ikusita nor dagoen nire aurrean. Gaur aldaketa berriz egin dugu, ez dago Borja gurekin, bere ordez, bere ordezkoa izan behar den bezala dago. Gaizka Carmona, arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñigo. Gainera... Nola ez dagoela Borja? Non da Borja? Gurekin, espiritu santuagaz, baita. Baina fizikoki ez dago. Baina, gainera, astea propos batean, satoz, nobedade asko egon direlako, konkretuki Nintendoren partean. Zoritzarrez... Nobedade asko, baina gehienak ez dira onak izan. Baia. Bueno, Bum, puya al pecho. Komentatuko dugu eduki buruz zer, baina bagenekien apirilaren 2an aurkezpen luzeago bat egongo zela Switch 2 aurkezteko, eta Switch 2 aurkeztu da. Konkretuki, esan genezake bere aurrekoaren ikuspegi hibridoari eusten diola Switch 2 deitzen delako, baino hobekuntza batzuk sartu dituzte, adibidez, diseinu handiago egin dute, 7,9 beteko LCD pantalla berria jarriz Full HD bereizmena resoluzioa daukana, 120 hertzoko freskatze tasa eta HDR euskarria ere daukana, 13,9 milimetroko lodiera
mantenduz. Kontsola berri hau, Switch 2 hau Nvidia prozesadore bat du, ez dakigu zein, izango da ziurrenik Nintendoretzat egindako prozesadore berezia, 256 gigako barne biltegiratzea, micro SD Express bidez handitu leikena, bakarrik micro SD Express bidez, hau da, micro SD normalak ez dira balio, bakarrik Express motatakoak, lehenengo detaila, abiadura berezia dauzkatenak, eta konektibitate arloan Wi-Fi 6 eta Bluetooth jarri diote. Komentatu ziren Joy-Con bi horiek magnetikoki kontsolara akoplatzen zirenak, ja, ikusi ditugu, lateralki sartzen direnak, baina eta magnetikoki akoplatzen direnak? Claro, bai. Osea, hasiera batean rumoreak ziren, baina bai, magnetikoak dira, gainera botoi bat daukate kontsolatik kentzeko, orduan horren malgotasuna edo ez da gertatuko. Vale? Gainera, SL eta SR botoi hoiek Joy-Conak lateralki erabiltzeko handiagotu dituzte, eta botoi berri bat dago, C botoia dela chat zerbitzu bat irekitzeko, konkretuki game chat deitu dioten zerbitzua, ahots bidezko komunikazio zerbitzua Discord Lite Nintendok eginda modernitate bizka bat jartzeko bere online zerbitzuetan. Gainera, Joy-Con bi hauek sagu gisa erabili daitezke, hori ja konfirmatuta dago, hori ikusi zen segundu batean titulo berezietan urtarrian ikusi genuen trailer horretan, baino ja konfirmatuta dago kapasitate hori daukatela Joy-Con hauek, eta dok berria ere aurkeztu dute kontsola laukan ikusteko aukera emateko telebistetan, eta konkretuki horretarako aireztapen aktiboa jarri diote, eta bueno, hainbat ventiladora deko horrela da. Gainera baita ere uste dut aipatzeko dela, atzera batera gerria dela Nintendo Switcheko jokoekin, baina oso serie polemiko egin dute Nintendo Switch 2 Edition deitzen diren jokuak eginda, hobekuntza grafiko eta ezaugarri berezi batzuk dauzkatenak, aparte salduko direnak, bai Nintendo Switch 2 edizioa, bai espansio horrelako paketea, joku originala hobekuntza horiekin jokatzeko. Eta guztiok espero dugun kontua, ziurrenik polemikoena, prezioa aurkezpenan ez zuten kontatu prezioa, gero Nintendoren webgunean agertu zen, zeren aurkezpenean prezioa jarri, eta litekena da gero arazorik ez izateko konbertsio kaseta bar, azken batean herrialde bakoitzak prezio ezberdinak zehazten zituan, adibidez Kanadan uste dira zala 700 piku Canadian dollars, eta estatu batuetan askoz gutxiago da, baina egia da Japonian dira zala aldaketara dira zanak 330 euro. Konkretuki ez, hau da, ez da guztiz horrela. Espainiako kontuan, Nintendoren webgunean agertu zen ja erreserbak egiteko aukera, eta kontsola jarri dute 400 eta 330 eurotan. Jokurik gabe, jokuarekin, konkretuki Mario Kart World dela Mario Kart berriarekin, 510 eurotan. Baina hortik aurrera beste derivada batzuk ikusi dira, adibidez aipatu duzuna, Japonian dirudienez bertsio bat salduko dute bakarrik japonieraz dagoena 300 piko eurotan, esan dako ere estatu batuetan gainera Trumpek jartzen ari dituen tarifak eta bar, dirudienez baita ere nahiko garestitxoa egongo da, gainera Kanadako dolarra askoz altuago dago, eta aste honetan ere agertu da Amazon Frantzian konkretuki
kontsola 420 eurotan horrelako zerbait, eta joku berriak, adibidez Mario Kart World berria, 60 eurotan. Espainiako Nintendo dendan dagoenean 80 eurotan. Orduan, bueno, prezioekin ni esango nuke zalantza dagoela momentuz ikusiko uste dut egongo direlako aldaketak. Hau da, prezioa Espainian iragarritako prezioa konkretuki nahiko altua da, eta imaginatzen dut ez badute aldaketak egiten hemendik ekainaren 5 dela bere salmentaren lehen eguna, bere kaleratze eguna, suposatzen dut geroago aldaketak egingo dituztela nahiko garesti dagoelako, egia esan da. Hor badeko nahiko movida. Ze guztian, gauza asko aipatu ditut. Gauza askotan. Zein da movida. Prezio ez gain, bai. Eta hori da neuk uste dekogun arazo nagusi osa jendeak dino. Eta badau jende ez dagoan ados kontsolaren prezioagaz, per se, digamos. Osa, badau jendea dinona, 480 euro dala garestiegia eta teknikoki egia da. Egia da, arrazoi oso erraz batengatik. Nintendo Switch bat atera zanean duela 8 urte, 2017an, merkatuan egoan esan dezagun oferta, zan askoz be limitatuagoa edo. Osa, ez egoan hainbesteko oferta kontsola portatilen esparruan dinogun. Bai. Baina eta gainera haien aurreko kontsolak izan zen desastre absolutua. Bai, horretaz aparte, baina lortu zuten baita kontsola mota berri bat egitea. Kontsola hibridoa. Kontsola hibrido hau Nintendo Switch inventatu zuen. Bai, porque, bueno, Wii Uak inventatu eban, baina Wii Ua izan zen frakaso absolutu. Ez, gainera, Wii Uaren tableto-mandoa ezin zen horrela ditzen zioten. Tableto-mando hori ezin zenuen etxetik kanpo eraman. Hombre, ja, bai, hori kontsola hibridoa bera Nintendo Switchekin hasi zen. Vale, te lo compro. Baina movida da. Claro, 8 urte goetan, hau atera dirazan aukerak, direz, barbaridade absolutua. Eta gaur egun dekogun merkatua kontsola portatiletan. Sí, da, merkatua, esan duzu. Bai, merkatua, esan du, merkatua. Baia. Dekogun merkatua dago oso gainezka. Oso gainezka, porque dekoguzun aukerak direz barbaridade bat, eta guztiok entzon dugu Steam Deckaren inguruan, neuk dekodan marabila. Guztiok entzun dugu Steam Deckaren inguruan, baina entzun dugu ROG Alaiaren inguruan, orain atera ROG Alai X, entzun dugu Lenovo Legion Go-aren inguruan, orain atera Lenovo Legion Go S, eta horiek dira nagusienak, baina badaude Anbernik, badaude beste marka pillo bat egiten dituztenak literalmente kontsola bat hilabetero, eta kaleratzen dutenak kontsola bat hilabetero, eta beldurra handia ematen dau. Eta jendeak dino eta arrazoia dekote. Claro, baina gaizka, horiek askoz garestiagoak dira. Bai, baina. Gaur egun, momentuan atera ziranean, bai, Steam Deck zan eskuragarria zan bakarra prezio aldetik. Baina, eta egia da baita dala flojoena, esan dezagun. Baina, egia da, zeuk eskutan dekozuna, ez dala kontsola bet. Da ordenagailu bet. Eta ordenagailu batek egin ditzazke ordenagailu batek egin ditzazken gauzak. Orduan, zeuk zer Nintendo Switch biagaz kostatu jatzuna 470 pavo edo jartzagun hobeto, porque jokoren bat nahi izango dezu, porque kontsola bat izatea pisapapeles bezala, pues ez dotzu esertako balio. Orduan, erosiko dezu merkeena, dala Mario Kart, baina paketeagaz. Orduan, 510 pavo. Vale, zeuk erosi dozu 510 pavo gatik, kontsola berri bet, joko bakar bategaz. Neuk dekot Steameko biblioteka osoa, Epiceko biblioteka osoa, eta Gogeko biblioteka osoa, nere Steam Deckan. Eta nere Steam Deckak balio zituan 570. Direz 60 pavo gehiago. Deko OLED pantalla bet. Deko una barbaridad de cosas. Eta gainera, eta hori da beste puntua, Switchakekon gauza oso onbet zan bateriaren iraupena. Bai. Bateria iraupena zan, nahiko ona, eta eta jarraitzen dago izaten, nahiko ona. Zeuk joka daikezu
nahiko exigentean tuituro batera, adibidez, Tears of the Kingdom, nire gertatzen jatan bezala, eta bateriak bere 3 ordu, 4 orduak emango dizkizu. Oin, esaten dabe, bere rangoa dela, 2 eta 6,5 ordu bitartean, jokoaren arabera, baina gutxiagore izan daiteke. Hombre, a ver, beti gutxiago ere izan daiteke. 2 ordu baino gutxiago. Bai, claro. Steamdeckak 2 ordu minimo ematen dizkizu, hombre, depende ze erabilera egiten duzun. Eta gero baita erabileraz aparte. Eta gero baita ere asterisko hori jartzen da beti, bateria maltratatzen baduzu azkenean, iraupena jisten dela. Hombre, hori noski. Orduan, claro, ikusi behar da, ja, merkaturatzen denean, zein da, erabilera normal batean, zein den iraupena. Alanda be, jarraituko dugu. Zalantza nagusiena bateriarekin. Jarraituko dugu oin atal horretatik. Itzein dugu Steam Deckeren inguruan, baina Rojala ja, jeitsi da presios, porque Rojala isa aterazan eta dau 900 eurotan, uste gero jeitsi dala baita, baina aterazan presio superdesorbitau batean, eta Rojali normala jeitsi egin eben. Rojali normala aurkitu daikezu ontxe bertan, 520 euroan, direz, 10 euro gehiago. Beste baino, eta Windows deko, beraz jokau daikezu, Windowsen jokau daikesun, edo zer gauza. Ja, baina jokurik gabe daukazu. Baina zure biblioteka ja da badekozu. Depende, eta gero, beste... Depende ze jokara mota zaren. Depende ze jokara mota zaren, totalmente de acuerdo. Claro. Baina oin, zuaz Steamera, eta inozu, neuk nahi duaz erosi, gauzak. Egia da Steamen eskaintza asko daudela, eta presioso merkean. Eta zoaz udako eskaintzara, eta udako eskaintzan zenbatean dauzuk presioak. Vale? Eta oin jon Nintendoren eskaintzara. Euneko 10% deskontuagaz. Joko digital baten. Si acaso eta joko digital baten. Hori da beste atala, hori da beste puntua. Karo, kontsolaren presioa altu, da, besteak baino basuagoa, baina jokoen presioa super altu badezke jendak ez dago esan kontsolaren presioa garestia danik. De hecho, nik neuk esan neban, espero nebala, gogoratzen dezu, espero nebala kontsola, 450 ateratzea. Eta ez naz oso desenkaminatuta jun. Pizkat gehiago izan de, pizkat gehiago. Garesti iruditzen jat, bueno, ikusita zer dakarren, egia esan, ez. Gainera, ikusita zer dakarren, ez. Datua mai gainean jarrita, kontuan hartu behar dugu Nintendo Switch originala aurkeztu zela 330 eurotan. Eta gero jaitzi ben presioa. Eta gero jaitzi zen presioa, baina horretaz aparte, 2017tik ona inflazioa 125ean, akumulatuan 125ean konkatu da, orduan, claro, batzen badiozu 330 hauei 125 alanda bez dago ematen, 400 eta piku euro. Ez dago ematen. Usto dut dela, 412. Pizkat gehiago Pizkat nahiko eta bar, bueno, vale, Pizkat nahiko Ontzat emango dugu jokoen presioa ja beste claro, hori da beste moida. Jendeak ez dago inbeste zan kontsola garestianik, porque kontsola garestea da, las cosas como son. Baina eta kontsola gehiago da lehenengo momentutan beti garestitxoagoak izaten direla. Eta gero ja presio jeitzierak egoten daudela normalean. Orduan, movida da Nintendok dekon politikaren arabera, Nintendok ez ditu jokoen presioak jeisten. Eta pasau badirez 7 urte be presioak ez dira jeisten. Eta hori gertatu jatan neuri. Eta bigarren eskuko merkatuan ez da, Ja, tal cual. Hori da beste kontua. Jendeak dino, neri dirudit superondo, eta entzundo daz, neri dirudit superondo, porque neuk holan badakit, neuk erosten dodana, ez dala, bere balioa, ez dala jeisten. Jo en plan, ja. Bueno, depende zer erosten duzun. Ja, baina eske zauz erosten Breath of the Wild bat, literalmente 60 euroan dala bere irtera presioa 8 urte geroago. O sea, no. O sea, quiero decir, neu adibidez. Horretaz aparte, egia da ere, depende ze joku erosten duzun, ze presiotan, gero, bigarren eskuko merkatuan, ez dauka baliorik, jo que se, edozein FIFA hartzen baduzu, bi edo 3 urte zaharra dena, bakarra. Urte bakarra gaz nahiko. Bai, baina, bueno, hori, oso presio gutxitan erosi dezakezu, 2 edo 3 urte dauzkanak, orduan, bai, kasu horretan, balioa asko jisten da, berdin da ze kontsolan. Bai, Switchen, bai, da igual, kasu horietan, balioa nahiko jisten da. Ze joku mantentzen dute normalean bere balioa? Zeldak, Mariok, horrelako Nintendok egindako jokuak normalean
eta interes asko sortzen dituzten jokuak, orduan, bueno, balioa a saber, nora doan balioa. Eta gero gainera jokuen presioari buruz hitz egiten, esan dakoa, Amazon frantzian batean agertu dira joku berri hauek 60 eurotan, orduan zein da honen azalpena, zein da presio ofiziala edo zergatik Amazon frantzian salduko dute askoz merkeago. Batean frantzera joan barko gara Switch pila jolaz. No, por Dios. Bueno, no, por Dios, don't tell me. Izan leike, joan, muga pasa, joan, erosi, eta vuelta, eta ya está. Baina hori da dekogun, neuk uste, arazo larrien, eta da ordenagailu pasatzen zeranean, jokoen presioa nabariago geisten dala. Osa, era oso nabarian geisten dala. De hecho, adibide lez jarrita, neuk deko The Witcher 3, GOTY Edition, erosine bala, dekola DLC guztiak eta bat, eta erosine ban, pues, aprox hori, The Witcher 3, The Witcher 3, atera eta 7 urtera edo erosine ban, duela pare bet urte, porque The Witcher 3 atera zan 2015. Eta neuk erosine ban GOTY edizioa, 10 pavoan, Steven, 10 pavoan. Eta zeuk erosin nahi bazenuan, The Witcher 3, Nintendo Switchrako, ziren 30 minimo. Minimo. Ordan, hori da dilema. Eta ikusten da adibidez, hartzen desunean, konpainia indie bat, txibijo ezalakoa, eta ikusten dozunean, bere jokoa, berapenetan dagoanean, Steamen kostatzen dituela 6 pavo, eta Switchan kostatzen dituela 20. Claro. Porque that's Nintendo. Ez dietarako urten merkeago jartzen. Porque that's Nintendo. Baina, en fin, uste dut kompetentzia ere ez dela, eta hori buruz... Es que Nintendo que ez deiko kompetentzia. Claro. Es que hori da movida. Zeuk Mario Kart bat jokatu nahi badezu, ezin dezu esan, bueno, jungo naz ordenagailura, bueno, bai, eitzen badezu e-palabra, pues hori da dekozuna. Baina bestelan, ezin dezu esan, bueno, ba, hau, aukeratu daiket olangoa edo langoa nahi dudan, como mucho, alko dezu jokatu, similarran titulu bet, porque horrelako petia zitzen dira, eta badeko zuz, zer nahi dezu jokatu, Gran Turismo edo Forza Horizon, pues badekoz, no? Osea, kolisionatzen daben tituluak, baina eski ezin duzu jokatu titulu hori, per se, zer nahi dezu jokatu, Zelda edo Genshin Impact, pues coño, ez dago alderapenik. Claro. Horregatik, barik, jokuen presioetan, osea, jokuen presioetan eta gauza askotan, azkenean, Nintendo alderatzea beste bueno, ordenagailuekin ni patras, eta beste kontsolekin ez da alderatu dekezu formatua, hau da, kontsola portailen formatua, baina ez ekosistema. Claro, eta azken finean Nintendo ematen dizun pack hori da Applek egiten duen bezala hardwarea eta softwarea, eta horregatik ikusi dugu adibidez aurkezpen nagusiena kontsolaren softwarearen aldean izan dela chat bat, Discord Lite Discord Lite da Discord Lite, baina ezaugarri batzuk dauzka gurasoek kontrola izateko Discord Lite horretan, kontrol parentala eta bar, orduan saltzen dizuna Nintendo azkenean ez da bakarrik kontsola, da batez ere familientzat bideratutako bideojokoen ekosistema. Orduan, horregatik, bai, alderaketa batzuk egin ditzazkegu hardware arloan, edo ekosistemaren arloan, edo formatuaren arloan, edo aurten saltzen diren beste kontsolekin, baina kaso askotan zentzu gabeko alderaketak dira. Baina egia da gauzatxo bat aipatu nahi nebala, eta ez dut esango non, porque ematen dau nahiko vergüenza, egia esan vergüenza ajena, baina jendeak ez gaitu lertzen, ez da horazorik. Baina talde batean, nebo egondako talde batean, hasi ziren debatitzen baino, eski ez dakit nola esan. Baina 5 urteko umeak bezala oiukatzen, aprox, baina testu bitartez. Bai. Eta bai, aprox, baina 40 urteko jendeak. Perfecto. Eta hasi ziren olangoak, jendea super ofendido, o sea, jendea se sentí identificado, ez dakit, ez no sure. Eta hasi ziren, pues eso, oiuka, porque batek esaten eban, que gamerren komunitateari afektatuko dio pillo bat, no sé cual, eta beste batek esaten eban, que neuk nere diruarekin egin daiket nahi dudana, eta patata frigituetan gastatu nahi bade, gastatuko dodala, baina, karo, hori da puntua, orduan,
neu pentsatzen dut, bai, zeuk egin daikezu, zere diruarekin nahi dozuna. Eta bota nahi badezu, aiatu, eta erre nahi badezu, aiatu, porque zere dirua da, totalmente. Baina, egia da, honek gamerren komunitateari afektatzen diola. Arazo oso erraz bategatik. Jendeak ino, bueno, zeuri garestiegia iruditzen baiatzu, ez erosi. Ja, puntua da, neuk ez dut izan nahi ez erosteko aukera, porque ez erosteko aukera beti dekot. Movida da neuk izan edo dela, erosteko aukera. Hau da, zer esan nahi dut honegaz. Karo, agian zeuk, zere 1.500, 1.800, 2.000 pavoko soldatagaz, porque 40 urte dekosuz, eta lan eitzen dozu, pues agian erosi daikezu. Edo, erosi, ez daikezu. Noski. Eta zeuk, kapasitatea izanik, aukeratuko dezu, erosi nahi dezun, edo ez. Baina ahal dezu. Horretik ez deko arazorik. Baina ahal dezu. Movida da, jun nere kasura, edo urte bet, edo 2 urte gitxi hau. Osea, badeko guz, 18, 20, 22 urte, orduan badeko zu nahiko adina jokatu alizateko eta zeren mobiak egin alizateko eta dana dalakoa, baina edo ez deko zu lanik, porque ikasten zagoz, edo zere lanak direz oso soldata basukoak, edo oso ordu gutxikoak. Bai, 500 € dauzkazula kontsola. Claro, neuk, eske, ni siquiera da 500 € izatea, porque neuk agian aldet, oie, beitu, gordeko det lortzen dodan guztia, no sé cual, eta nere kasuan adibidez jartxarren, 2 hilabete eta erdiko soldatagaz, erosi daiket kontsola. Movida da, itxaron barko dudaz 3 asteko soldatara, edo hilabete bateko soldatara, joko puto bet eroseari izateko? Claro. Me estás vacilando? Egia da ere, beste kontsolen kasua hartuta, referente oso gertu bat daukagu dela Nintendo 3DS, 3DS originala aurkeztu zen $250 eta presioa jeitzi zioten, eta 6 hilabete baino gutxiagotan jeitzi zioten 170 baina movida da bere momentuan boikota eitzen zala. Osea, hori da neuk dekodan beldurra, bere momentuan boikota eitzen zala, bere momentuan jendeak esaten eman, hau garestiegia da, eta jendeak ezeban erosten, baina gaur egun gertatzen da, beti gertatzen da moduan, eta da Nvidiarekin gertatu dan berdina. Eske, 50 kostatzen ditu 3.000 edo 3.200 $. Inork ez ditu erosiko, porque garestiegiak dira. Baina estoka bukatzen da, eske ez de koña. Baina boikota, baina usteet izango dela salmentak ez badoazte ondo, ez badoazte Nintendo. Baina jungo dira, porque jendeak deko gaur egun mentalitate superkonformista, eta jendeak gaur egun esaten dau, bueno, pues es lo que hay. No! Ez nabain ziur, gainera 3DSeko kasua hartuta, $250 edo euro asko dira, baino ez dira hainbeste, ez dira 500. Orduan, gogoratu PlayStation 3 ustedet izan zala, atera zena 500 pauan eta esan eben ni de coña, eta inork esan erosi eta preso jeitzi zioten. Usted izan zara PlayStation 3, usted. Ziurrenik. Porque PlayStation 2 izanik gehien saldu dan kontsola historia osoan. Claro, uste dut berdina edo berdina gertatuko dela. Hau da, salmentak ez direla hain bestekoak izango, gainera bigarren belaunaldi izan da. Ez da kontzeptu berria, ez da Switchak zeukan kontzeptu berriaren txarma hori, orduan salmentak ez dira hainbestekoak izango. Orduan suposatzen dut hortik joango dela bidea, edo pare bat urtetan aurkestea, edo urrengo urtean aurkestea Nintendo Switch 2 OLED, eta horrekin normalari presioa jeistea. Baina asko jeitzi beharko diote. Oiek biak uste dut gertatu leikeela. Jarri ditzagun zenbakiak, eta jarri ditzagun zenbaki errealak. Wii U, considerada fracaso absoluto, saldu zituen 13,5 milioi kontsola. PlayStation Vita, PS Vita, considerada fracaso absoluto, saldu zituen 10 eta 15 milioi bitartean. Ikusiko dugu, zenbat saltzen dauan, esan dezagun, lehenengo urtean, estimatzarren, Nintendo Switch bionek. Nintendo Switch bionek lehenengo urtean saltzen baditu 10 milioi kontsola baino gehiago, jodimos.
Izaleike, totalmente, baina ez dut uste 10 milioi kontsola salduko dituztenik 2025ean, edo hemendik urte batera, berdin zait. 10 milioi asko dira, gainera jarri dioten presioak. Neuk uste arazoa ez dela hori zoik. Eta gero, gaiaz aldatuz, baina gauza berdinan jarrita. Ikusi genuen aurkezpena eta aurkeztu zituzten joko pillo beta ateraz el puto Silksong. Agertu ziren Nintendok egiten ez dituztenak joko pillo. 50 gutxi gora bera. Eta haien artean uste dut 30 baino gehiago aurten aurkeztuko dira. Eta haien artean 16 kontsola ateratzeko egunean kaleratuko dira. Eta haien artean Silksong. Baina Silksong 2025. Berdinat, baina movida zera da. Eta jendeak esan dau. Eta neuk esan pentsatu, baina oinarte osa dinot, koño, egia da. Aurkeztu diran joko ia guztiak ez direz urrengo belaunaldikoak. Direz aurrekokoak. Hori da movida. No. Aurrekokoak. Cyberpunk 2077 dago PlayStation laurako eskuragarri. Ez la bost, que también, baina laurako eskuragarri. Haietako joko pillo bat ez direz belaunaldi honetakoak. Direz aurrekokoak. Eta aurrekokoak izanik ikusten zaizkie los no esaten da? Zein da espresioa? Se les ve el... El plumero. O sea, baina ikusten zaila baita be atxakak dekotezela. Haietako askok, bai. O sea, ez dinot esaten ez dira ilusiorik egiten. O sea, joder, Cyberpunk 2077 jokau daikezu Nintendo Switch batean eta eraman daikezu 200 kitara. Buah, es brutal. Ja, baina esken utekot Steam Deck bat eta jokau daiket con Steam Deck preset eta jarri aldiot FSR 3 eta FSR 3 agaz korritzen dau 70 frameetan. Baina horregatik nire kontua beti berdina da Nintendorekin uste dut importantea dela jakitea eta ez galtzea ikuspuntua esanez kontsola hau delako batez ere familientzat. Ez da zure. Umeentzat. Ni esango nuke familientzat. Nagusik umentzat. Zuretzat konkretuki pizkat pro gamer alboan zaudena ez. Ez bereziki. PC Master Race. Ez da hien helburua. Neri Nintendo, o sea, siendo honestos, eta gainera, niretzat izan da decepzio totala, porque aurkezpenean guztiok hypeatu ginen pilloet, eta hypea geratu zan por los suelos. O sea, quiero decir, hasi ginean presioak ikusten eta hasi ginean formatoa nolakoa zan, desilusio absolutu izan zan. Porque, joder, aurkezpena gozan super onda. Aurkezpena izan zan top bost gitzienez, o sea, top bostean sartzen edo top iru, si me apuras, top iru best presentations of the last 7 years. Bai. O sea, izan zan brutala. Bai. Baina presioa. Eta hemen hor dator arazoa. Eta Nintendo Switch biaren Pro mandoak kostatzen ditu 80 pavo. Eta Nintendo Switch biaren GameCube mandoak kostatzen ditu 70 pavo. Eta 256 gigako micro SD Extreme edo dana dalako edo EX batek, que EX hori dator Pokémonetik, por cierto. Baina EX horrek balio ditu 70 pavo. Horrelako normal batek balio duenean erdia edo erdia baino gitxi hau. Eta gero beste puntua. Nintendo erosten badio su micro SD charter bat, zure movida. Baina eske ez dabe besteak balio. Oraindik ez dire sortu. EX-ak hori ez gain ez direz existitzen. Uste dut badaude. Bueno, ikusi beharko du nuke. Baina, movida da, aterazanean Nintendo Switcha, eta zeuk erosi alzenuan, zandizkeko Nintendo Switcheko micro SD-a, baina, izan gaitezen honestos, inork ez deko hori. Osea, neuk dekot Samsungeko bet, zeuk dekozu beste Samsungeko bet, porque jarri alzenuan. Claro. Baina oinez, gitzienez momentuz. Baina, bueno, hori da beste movida. Merkeagoak agertuko direz, baina oindik ez. Ikusiko dugu agertzen dira zanean. Kontua ez da arazo. Ikusiko dugu agertzen dira zanean. Hori da beste puntu bat. Hirugarren puntua. Ikusi genuan, eta ipatu dezu zeuk lehen, expansion packen movida. Bai. Neuk ulertu daiket, expansion pack bat egitea, ulertu daiket, DLC bat bezala saltzen badidazu. Ulertu daiket, adibidez, ez dakitzen jokotan zan, baina jokoren baten, jartzen eben pista gehiago edo mundu gehiago edo misio gehiago dena dalakoa. Super Mario Partyan. Super Mario Partyan, jamborian. Hor ulertu daiket saltzea. Eta depende ze presioan, baina ulertu daiket saltzea porque DLC bat da. Baina esaten ari doztazu jokau alizateko Tears of the Kingdom kalitate hobean eta
kolohak non dausan esateko mugikorraren bidez, que hori izan zan detraka, ordaindu behar dudala aumento nahiko potente bet? No. Osea, neuk badekot kontsola bet, eta zeuk esaten badoztazu, kontsola retrokompatiblea dala, kontsola retrokompatiblea da. Ez da retrokompatiblea, suskripzio baten bitartez. Kontsola berez retrokompatiblea da, baino ezaugarri gehigarri horiek nahi badituzu. Ez deko zentzurik. Neuk erosten badet grafika berri bat ordenagailurako, Nvidiak ez dozta esaten, eta Nvidia kapaz. Baina Nvidiak ez dozta esaten, ez, ordendu baretuzu 10 pago gehiago, eta bestera izango dezu aurrekoaren errendimendua. Baina hau izan da, aurreko kontsolarekin bezala. Mario Kart 8 daukazu Wii Uan, bai. Ezaugarri gehiago jarri diote Nintendo Switcheko deluxe versioan, bai. Baina jarri dezkoete gauza gehiago. Ez da hobeto ikustearren ordaindu behar dezu. Porque kasu honetan da hobeto ikustearren ordaindu behar dezu. Eta beste ezaugarri batzu jarri diote. Super Mario Partian, bai. Super Mario Partian lo que tú quieras. Bestetan? Kirbian? Tears of the Kingdom ez daukat oso argi. Ez deko eser. Ez deko literalmente eser. Jokoan influitzen dauan eser. Kasu batzutan esan dute expansio pakete hauek doakoak izango direla. Badaude batzuk izango dira eta badau listau bet. Eta badago. Badao zerrenda bat. Bai, badao zerrenda bat, hori, doainekoak izango dira zenekin. Baina badao zerrenda bat baita doainekoak ez dira zenekin. Claro, obviamente, por descarte. Baina horien artean, soilik, neuk uste soilik, Super Mario Jamboriak dekola contenido real gehiago. Tieso de que ez deko ez zer. Non dauz kolohak, que berdin jat hori ez da más contenido. Breath of the Wildland, gauza berdina. Kirbian, gauza berdina. O sea, que no. Que no hay por donde cogerlo. Eta gero este puntua. Bueno, doainekoa izan daiteke. Ordaintzen badezu Switch Online. With expansion pack. Claro. Bestelan, jodiste. Hori da beste puntua. Hirugarren puntua. Bueno, laugarren puntua ja gauz. Discord Lite ordainikoa da baita be. Claro, interneteko zerbitzua ordaindu behar duzu. Interneteko zerbitzua da online zerbitzua, esan nahi dut. Plus expansion pack. Hori da la puntua. Osea, zer esan nahi dugunek, izan leikela, zeuk izatea, agarrate, mando bet, non botoi batek, ez dauan hostiarik eitzen. Claro. Ez baduz ordaintzen zerbitzua. ¿De qué va esto? Hau beti Nintendo egin duen gauza izan da, Osea, Nintendo eta online zerbitzuak orokorrean izan da oso erlazio arraroa eta beti ordainpekoa. Eta badau beste moida baita be potente honegaz dira zela Game Key Cardak. ¿Qué? Game Key Card. Zeu badak izte dekozula las game cards, dira zela kartutxoak. Ja, baina hau baita ere ez dago oso argi ikusi delako manual batean Japoniera zegoena eta bar, eta dirudienez... No, badau zazalduta. Dirudienez, kontua da kartutxo batzuk konkretuki ez guztiak ez direla, ez dutela berez jokua baizik eta aktibazio gako bat daukat. Orduan, kartutxo hori kontsolan jartzerakoan, kartutxo horretan deskargatzen da. Ez kartutxo horretan ez. Ez kontsolan. Kontsolan digitalki. Game Key Card bat da kode bat kartutxoan jarrita. Vale. Horrek bai ez dekola zentzurik. Hori ez dauka zentzurik. Horrek ez dekola zentzurik. Eta itzen genuen bere momentu, eta dinogun. Osa, Nintendo está matando el formato físico. Jokua gordeko bazen... Osa, ulertu daik eta hasta cierto punto. Esatea, bueno, grabatzea kartutxoan deko koste agregau bet, baina zeuk deskargatzea eta grabatzea, oye, te lo compro, está guay. Vale. Baina ez, da tal cual. Osa, dino behar dezula, de hecho, irakurtzen badezu, dino eta gonda joko bat atea dana, eta dira zala 11 giga, eta dino, deskaratu behar dezula jokoa osorik online, eta gorde behar dala osorik zeure memorian. Dala SD-an, dala memorian, berdinat. Hori ez dauka zentzurik. Suposatzen dut, zentzu asko ez izan da, ez dutela joku gehiegi egingo formatu horretan. Movida da baita be, hor dagoela nahiko dilema, porque indak esan eban gainera, osea, claro, movida da, ze zentzu deko, porque hau da la otra cosa graciosa, zeuk normalan hartzen badezu kode bet, oza, da como el coding box, no? Zeuk zabaltzen dezu kutsa eta dagoan gauza bakarra da kodigo bet. Ez deko zentzurik ere ez, baina bueno, berdin jat. Vale, zeuk sartzen dezu kodea, zeuk deskaratzen dezu eta zeuk nahi dezunan zabaldo itzen dezu. Vale, kartutxo ez badeko zu sartuta, ez dau. Claro. Ez dau funtzionatzen. Ja, baina eske egin dezu deskarga digital total bet. Ja. What the actual fuck? Baina? Eta beste puntua... Hori gertatzen da gaur egun hainbat ordainpeko software profesional askorekin, gako bat daukazula
pintxo USB batean ez baduzula sartzen. Neuk hori ez dut ikusi. Ni askotan ikusi dut entorno profesionaletan. Pentsatu genuala, hori komunitateak pentsatu eban, dino, neuk atera daiket kartutza, porque kartutzoaren grazia oso potentea da, neuk atera daike dela kartutzoa, zeuri eman, zeu sartu, zeu jokatu, zer feliz, pasatu eta neuri kartutzoa bueltatu. Dino zu, karo, vinculatzen bada klabea dispositibora, neuk esango kartutzo bet, de uso personal e intransferible. Vale, badirudi, hori ez dala holan, eta neuk kartutzo eman daikezu dala, zeuk klabe hori izateko, porque claro, zeuk kartutzoa sartuta izan behar badezu funtzional desan, neuk ezin dut exekutatu, zeuk kartutzoa badeko zu. Orduan, horrek ahalbidetu alkolizuke, que hori bai gustatzen jatala, kartutzoa hainbat kontsoletan sartzea, eta beraz, deskargatzea lokalean hainbat kontsoletan, baina soilik batek exekutatu daike aldi berean. Kartutzoa dekona. Osa, alde horretan, kartutzo normal bezala. Bai, baina 11 gigak deko zuz diskoan. Ja. Orduan zeuk deko zuz 3 kontsola, 11 gigakin 3. Orduan zer ingo dezu? Pues erabili kartutzo digital bezala, hori bai gustatu zitza dela atera zutena, eta aldozula egin lend this game to another person, eta bi astez utzi beste pertsonari. Ez nago hostiari konbentzitzen presioa nagusiki eta presioarekin erlazioa daben guztiak, porque aurkeztu daben ia beste guztia asko gustatzen jat. Uste dut Full HD ez dala beharrezkoa, porque Steam Deck bat dekot, Full HD ez dala beharrezkoa, eta 120 Hz pantailan ere ez. Eta neuk uste pantailanen karakteristika horiek geiziko bazituzten presioa nahiko merketuko zala, eta jendea izango zala equally happy, con 800 pixel eta 90 Hz dala Steam Deckak dekona, baina bai gustatzen jatala lauka outputa. Hori bai, ez dau lauka emango joko gehienetan. Eta Metroid Prime 4 ateratzen da soilik digitalean Nintendo Switch bian. Eta nahi badezu kartutxoa izan, erosi bardezu Nintendo Switch bateko izango dira zala 70 pago, eta 20 pago de expansion. Dena den, ekainaren bostean kaleratzen da Nintendo Switch bia, eta bitartean egingo dituzten hainbat aurkezpenetan zetasun gehiago jakingo ditugu. Galdera askorekin utzi gu aurkezpen hau? Bai, baina, esan dakoa. Eta desilusionako bategaz. Kontu asko gustatu zaizkigu, presioa batez ere, baiz. Errepikapen pixka bat egiten, ez dut sintonia jarriko gauza berriak eta euskabulako komentatzeko, baina errepikapen pixka bat egiten jakingo duzu gaizka, azken 3 hilabetean La Liga nahiko aktibo egon dela pirateriaren kontra, eta konkretuki pertsona, gatazka honen bi aldeak izan dira, alde batetik La Ligak bera, eta bestetik Cloudflare, ematen duela horrelako proxy zerbitzua hainbat webguneen errendimendua hobetzeko, eta, Cloudflare esaten du beste zerbitzu guztietan bezala, legea betetzen duten webguneak daudela, eta legea horratzen duten webguneak daudela ere. Blokeo hauen arazo azken finean izan da indiskriminatuak direla, hau da Cloudflaren zerbitzuaren webgune osoen kontra doala, hau da webgune bat egotekotan Cloudflaren ziurrenik partidak jokatzen diren bitartean blokeatuta egongo dela, batez ere telefonika eta digi konexioak erabilita, eta azken kapituloa edo azkenengoaren aurrekoa izan da bai Cloudflare protagonista bezala, bai Rooted.com Espainian zibersegurtasuneko konbentzio baten antolatzaileak direnak salaketa egin zutela, kasu honetan Bartzelonako merkataritza arloko epaitegi batean, esanez batez ere, hori blokeo hauek beste pertsonei afektatzen, beste pertsona negozio webgune horrelako kontzeptuan afektatzen zitzaiola. Orduan, ez zutela betetzen, blokeo hauek ez zutela betetzen sententzietan jartzen zuena beste pertsonei ez afektatzeko bete behar hori. Epaitegi honek esan du
ez daukatela arrazoirik, ez dela demostratu beste webguneak afektatzen direla blokeo hauekin. Orduan, momentuz, La Ligak batez ere Telefonika eta Adilerekin daukan sistema honekin, hainbeste webgune blokeatu alditu, nahi dituzten moduetan. Nori heldu jata korreo bet, de hecho, .eusen inguruan, porque .eusek esan deu blokeatu dituztela, efectivamente, zuk esan desun moduan, webguneak de manera indiscriminada. Gainera, .eus eta .cat bi elkarteak martxan jarri dira berrikusiz, haien kasuetan, haien domenioen kasuan blokeo hauek gertatzen ari badiren edo ez, eta esan dute haien bezeroen kasuenetan domenioak erosi ditugun, guk ere .eus bat daukagunez domenio hauek erosi ditugun kasuetan blokeorik sortzen bada arrazoirik gabekoa, hau da, pirateria ez daukaten webgunen kontra, haiek ere salatuko dutela, eta orokorrean nahiko haserre dago interneteko adituen komunitate osoan, nahiko haserre daude. Gainera, horrela anekdota bezala komentatu dezakegu Javier Tebas, La Ligako presidenteak esaten dituen gauza horrela oso politak, adibidez aste honetan edo pasaren astean uste dut izan zela, Raeri, a la Real Academia Española, esan zion, con sus santos cojones, elkarrizketa batean, haiek begiratu behar zuten, ze egiten zuten haien IP helbideekin, ziurrenik erabilera arraroa egiten ari zutela, eta horrela izatekotan pirateria ahaltzen dutenez, Raeri salaketa bat egingo ziotela baita. Tiponek ez daki azken finean futbolen inguruan asko jakingo dago. Horrelako justifikazioak egiten ari dituzte, arrazoi teknikoak ez dituztenak, mehatxuak egiteko eta esateko basikamente guztiok errun garela, pertsona batzuk zerbitzu baten bitartez futbol pirata emititzen dutelako. Orduan, en fin, gero eta zentzu gutxiago dauka La Liga esaten duena. Mutikonek gizon honek Netflixa piratatuko dau, fijo, 100%. Milioi nahiko ditu ez pirateatzeko, baina ingo dau, fijo. Horretaraino ez dakit. Neuk esango dut. Baina, bai, horrelako. Eta gainera, baita ere, uste dut... Nork nahi dau denial of service bat bota? Uste dut aipatzeko dela, ere, nahiko kanpaina intenso bat hasi direla, kasu honetan komunikabideak konbentzitzeko haien posizioa baliozkoa dela. Hau, egia da, egin leikela, eta, ondo, baina eske uste dut egunero dela, heltzen zaigula komunikabidei, La Ligak esaten duen ez dakize gauza pirateriari buruz. Ez daukazue beste gauza egiterik pirateriari buruz ni hitz egiteko informazioa batea? Horrela gaude. Inigo nekatuta da. Bai, nahiko nekatuta, gainera, blokeo hauek ez direlako kasu askotan oso efektiboak, eta zentzugabekoak dira, VPN batekin ere saltaleike, eta gainera nik ikusi ditudan kasu guztietan webgunea, topatu ditudan webguneak blokeatuak dauzenak, webgune hildak ziren. Hau da, norbait domeinua utzi du iraungitzen, domeinu hori ez dakigu noren eskutan bukatu da, eta azken finean webgune horretan ez dago originalki zegoen edukia, orduan ez du ezertarako balio. Aste honetan adibidez, Bilboko jatetxe baten kasua sartzekotan beste konexio batekin, berdin zen jatetxearen webgunea desagertu delako. Orduan, ez dira ez da efektiboak kasu batzutan.
Ja, baina futbolaren inguruan asko dakite, baina sare informatikoan inguruan ez. Hori egia da. Zertarako gatazka guzti hau, azken finean, esan dezakegu, ezertarako. Bueno, beste kontuetan, uste dute ere aipatzeko interesgarria dela, NAN digitala aurkeztu dela. Eta hau, ni pertsonalki ez dut ulertzen. Hau da, teoria bai, gobernuko... Inigo, titularra. Bueno, Inigo titularra. Hori beste kontua. Espainiako gobernuak Polizia Nazionalarekin aurkeztu du Midenei aplikazio bat, deitzen dena, NAN dokumentua mugikorrean izateko, MideGT aplikazioarekin egin zen bezala gidabaimena izateko mugikorrean, berdina, baimena, NAN zera, identifikazioa esango dut, erakusteko QR kode bat sortzen da eta suposatzen da poliziak izango dituztela QR hori irakurtzeko aplikazioa zure datuak ikusteko, baina horretaz aparte ez du ezer gehiago egiten aplikazioa. Arazoak izan dira, balde batetik, erregistratu behar dela zure NAN fisikoa bai polizian fisikoki zerbitzu hau erabiltzeko edo internet bidez. Poliziak badeko niren ana? Ja, baina... What the actual fuck? Zerbitzu hau erabiltzeko poliziara joan behar zara hau aktibatzeko konkretuki edo ziurtagiri digitalaren bidez, NAN berak daukan ziurtagiri digitalaren bidez, poliziaren webgunean ere posible da aktibatzea. Horregatik bereziki, ni pertsonalki ez du frogatu, baina dena den, ni ulertzen ez dudan gauza nagusiena da, zergatik hau beste aplikazio baten bitartez egin behar den. Ez dut ulertzen. Hau da, sistema eragileetan, bai iOS, bai Androiden, aplikazioak daude, wallet, kartera, llámalo como quieras, eta horretan bideak daude, edonorako txartelak jartzeko, bai garraio txartelak, pasaren programan komentatu genuen Barik Mobileekin berdina, bai identifikazio txartelak, bai COVID ziurtagirian daukat mugikorrean ez dudalako esabatu duela 4 urtez. Orduan, zergatik sistema eragilean beran mekanismoak badaude, beste aplikazio bat egin behar den, eta zaztu gehiago, eta en fin. Zeu entzun. Zeu badakizu lehen mugikorrak zituztela 32 giga espazio eta oin dekotezela 256 giga. Bai. Zeu badakizu zertako dan, ezta? Aplikazio gehiago sartzeko? McDonald's, Burger King, Taco Bell, Ikearen txartela, Diaren txartela, Carrefourren txartela, mi DNI, mi DGT, barik kargatzeko aplikazioa. Barik kargatzeko aplikazioa eta barik erabiltzeko aplikazioa. Ja, hori absurda da. Barik erabili badaiket mugikorraren bidez, oza, neuk ez nekian atera zala, baina barik erabili badaiket mugikorraren bidez, horrek eramango dau nola baiteko, oza, pasatzen dagoanean, nola baiti, hori irakurriko dau, suposatzen NFC izango dala. Bai, claro. Horrek ez dozta impeditzen Flipper 0 bategaz irakurtzea. Hau, oin errazagoa da? Oin errazagoa da? Ai, amigo, hori beste kontua. Dena den, beste zerbitzu batzutan nire ulertzen dut, hau da, eroskiko aplikazioan txartela izatea, azkenean, zentzua dauka, eroskik nahi duelako bere aplikazioan sartzea, bere eskaintzak ikustea, eta bere supermerkatuetara joatea bere txartela erabiltzeko. Okei. Baina horretarako ezitzen ziren plastikozko txartelak. Ja, baina aplikazioan baita ere, hori eskaintzak eta jartzen dituzte, zu ikusteko eta esateko oso merkea dago produktu hau, jango naiz eroskila. Lidelekoa, eroskin merke poko. Aldi, Lidl, Carrefour, BM. Perfecto, baina nanaren kasuan, nana derrigorrez 14 urte dauzkadanetik izan behar dut. Ez da aukera, izan behar dut. Orduan, zergatik jartzen didazu beste aplikazio bat hau egiteko. Bere momentuan... Osan informazio sistema bat izatea, guztia bateratuta bekona, eta moduluka izatea. Rollo ERP,
enpresetan erabiltzen daren RP bat, eta holan izatea hori. Wallet aplikazioa bada. Bueno, eta beste aplikazio bat badabe, berdin jat, baina koño, izatea bat orokorra, agian Gobierno España, pues Gobierno España, berdin jat. Eta izatea hori, mi DGT bloketxo baten, eta mi DNI beste bloketxo baten, eta mi tarjeta sanitaria beste bloketxo baten. Eta zeok esatea, koño, nik ez dekot gida baimena, vale? Ba, modulu hau, ez dekozu gris. Perfecto. Bere momentuan nik Patrika Digitala aurkeztu zenean, Oskar Guadillari egiko arduradunari, aplikazioen arduradunari galdetu genion zergatik ez zuten sistema eragilearen walletean sartu nik Patrika Digitalan egon aldiren txartel guzti horiek. Esan zigun, segurtasun kontua dela, azkenean, sistema eragilean integratzea, segurtasun arazoak izan dituela. Google Wallet sistema eragilekoa da? Porque neuk ez dekot beste aplikazioa adibidez. Googlekoa da. Eta nire iPhonean agertzen da aplikazio bat deitzen dela kartera, ezabatu leikela, eta Applekoa da, baina, jo que se, sistema eragilekoa agian da ez diotelako zere datu horiek eman nahi Google edo Appleri? Ez, hori zen arazoa, ez dutelako sistema eragilean sartu nahi, baina jo que se, ez du siniz, osea, azkenean ez dut integrazion ez dut ainargi ikusten segurtasun arazoa integrazioarekin hombre, itzein beharko zenuke implementatzen dagoan pertsona batega zibersegurtasunaren aldetik itzegin zezan. Egunen batean egingo dugu, bai mesedez, baino gaur ja ez da izango. Hombre, ja. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu. Infoa bildua sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean. Baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Horrela bukatzen dugu Sarean Zehar. Horrela labur biltzen dugu Sarean Zehar, osan da baino zen dira. Ordua bukatuta labur bildu behar dugu eta bukatu behar dugu Sarean Zehar 384 hau gaur Borjarekin ezin duguna egin, egonda baina Borja egonda en alma entzuten, baino bai, Gaizka Carmonekin gure gidatzailea izan dela gidatzailea, dinosu, neu gidatzailea banaz, honek deskarrilatu eitzen dugu gure laguna batez ere bideojokai buruz hitz egiteko eskerrik asko Gaizka eta hurrengora arte. Zeuri. Eta baita ere, Mikel Carmona egonda berkuspen teknikoan, eskerrak ere irratietan dauden teknikari eta koizpen taldei programa honen emisioa posible egiteagatik. Hurrengo Sarean Zehar 2 aste barru eta bitartean beti bezala sare sozialetan eta sareanzehar.eusen. Hurrengo arte, agur!